Zaletasuna dator pixkot, aterpean egiten du lan, eta aterpean beti gaude naturari lotuta, taldeak etortzen zaizkigun taldeak ere irteerak egiten ditu haiekin, eta orduan pixkot ere beti gaude eguraldian menpe, ez? Eta gero gustatzen zait, meteorologia beti gustatzen zait, kuriositatea sortu izan dit, eta horixe da. Nahi baduzue ikus dezakegu, hor daukat teilatuan estazioa, hau du konsola, eta nahi baduzue ikusiko dugu gure estazioa. Arantzako berezitasuna arrango nuke da, eguraldi nahiko hezea egiten du hemen, Atlantikoko itsasoaren eragina handikoa, eta gero ere bai arran dezakegu hemen mikroklima txiki bat sortzen dela, hemen dugun mendizirkuari esker, mendizirkuak iparralderantz begiratzen du, eta bertan bailara hontan hezetasuna edo lainoak batez ere gelditu egiten dira, eta horrek ematen dio berezitasuna. Duela 10 bat urte bertze estazio bat jarria nun, eta duela 3 aldatu nuen estazio honetara, bizkot hobea, estazio hobea. Nire afizioa izaki, duela 3 urte jarri nuen estazio berri hau, eta honek ja rekurso gehiago ematen dizkit. Hilabete honetakoa, inoiz hemen Arantzan bildu duten hilabeterik euritsu izango litzateke, eta 570 litro inguru bota ditu Arantzan, eta hori izan da datu harrigarriaz. Nik uste, iaz bota ez duen euria, lehortea izan dena, hilabete honetan deskargatu du ia guztia. Eta gainera ez hilabete osoan, baizik, eta hilabete erditik aitzinera izan da egun haunitz eta egun euritsuak izan dira. Bitxikeria izan dela hilabete honetako datua, euriarena, eta gero, haizeak nahiko gogor jotzen du hemen. Hegoaldetik, batez ere hegoaldetik, bailara honek egiten duen efektuagatik edo, hegotik iparrera, hegoaldeko haizeak direnean nahiko datu esanguratsuak biltzen dira. Adibidez, 130 kilometro orduko haize bolada bat ere hartu izan dut, baina hartu izan du estazioak, baina datu bitxia nik uste hilabete honetakoa dela, euria erena dela.